Bien. Bueno, berriz ere beste urte batez hemen abenduan gaude eta elkartasunaren eguna daukagu gertu urtero moduan. EITB maratoia izango da gure fetxa importanteena aurten abenduaren 18 izango da eta minbizia izango da gure gaia aurten. Orduan, gaur ekitaldi honekin emango diogu hasiera telemaratoiari, eta hemendik aurrera, hemendik eta 18 arte, inkluso egun gehiago, zabalik edukiko ditugu telefonoak, dirua biltzeko ikerketarako. Asmoa da beti moduan sensibilizatzea, informazioa emango dugu minbiziari buruz, eta sensibilizatzea pixkat jendea dirua aportatu dezan, ezta? Aurten gure kanpaina goiburu moduan izango du erradioterapia, euren bizitzaren musika entzuten jarraitu dezaten. Nahi izan duguna da musika eta radioterapia lotu, ukitu humano eta emotibo bat emonez, geroz eta gertuago daukagulako gaixotasun hau eta ikutu familiar bat eta gertutasun bat nahi diogu eman, ezta? Eta horrekin ia solidaritatea, elkartasuna gehiago deitzen diogu. Hilaren 18 izango da egun handiena eta egun horretan izango dugu 100 famatu baino gehiago telefono deiak hartzen dirua biltzeko. Horretaz gain, Bilbon bertan izango da musika maratoi bat, eta musika maratoi horretan parte hartuko dute Mikel Urdangarin, baitare udal banda, txistulari banda, baitare Erromoko kantoreak, baitare gure programan ase bandan izandako finalistak, Jon Berkut, Encore eta Fogarty, Almenton de Fogarty. Esan bezala 11-etik aurrera telefono bat egongo da martxan ja, 902-54-252-5, eta gaurtik aurrera ja telefonoa irekita, eta ostegunetik aurrera gure webeko eitb.eus ere irekita egongo da donazioak eta eman ahal izateko.